Ez dela tesia eta ez da, beraz, akademikoentzat pentsatutako testu bat, ez tesiak hala izaten baitia. Hemen aurrean neukan irakurle, esaten den irakurle, ba, imaginario hori edo, ez da letren obran edo euskal poesian edo kantagintzan aditua dena, baizik pentsa ezagun letezalea izan daiteke norbait, edo lete ezagutzen duen norbait. Herri honetan denok ezagutzen dugu lete, baina beste figura askorekin bezala, nire ustez, falta izaten zaigu sakona ora jotzea. Orduan, horrek eragiten du saiakera eta horrek eragiten du saiakera honen ezaugarri horrek eragiten die. Leteren ezaugarri bat da nire ustez, hain zuzen, konplejutasun hori. Ezin da esan zela kantaria bakarrik, ezin da esan bakarrik zela poeta edo intelektuala bakarrik. Baina hori dena zen, eta zerbait gehiago ere, bai, ez? Toten figura horrek, figura handi horrek, konbokatzen ditu alor asko. Horrek, konplexutasun horrek, eragiten dio, edo nire ustez, eragin behar zion eta eragin dio saiakera testuari. Badago, leteren obra, bere biografiarekin, bere peripezia bitalekin, harremanetan. Badaude baita, filosofiari lotuta, ba, leteren pensamenduaren alorreko ba, elementuak. Ze filosofia zeukan, ze filosofiak eragin zion, ze ideia zituen, eta ideia horiek ba, nola zihoazen aldatzen. Baita ere, bere poema eta kantuen atzean, ze ideia zeuden, denok ezagutzen ditugun pieza horien atzean, ze asmo edo ze ideia egon zitezkeen. Hasiera eta amaiera atal bana ditu, lehen atazkena, halako egitura zirkular bat emanez, eta gero ditu hiru atal nagusi, eta horiek daude kronologikoki antolatuta. Egin ditugu hiru atal, 1965-tik, 1965-tik, 1978-ra doa lehena, 1979-tik, 1980-ra, bigarrena, buruz zainez, eta 1981-tik, 2008-ra, azken, orduan nolabait, hor kronologia dago. Eta gero ja, atal bakoitzaren barruan, lehen esaten nuen, bat talaia asko egote horrek egiten du, atal bakoitzean pieza asko egotea. Hau da, hiru kapitulu nagusietako bakoitza, pieza askorekin osatuta dago. Eta orduan atal bakoitzean daude, kantuen azalpenak, elementu biografikoak, eta bat.